Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Kaixo, neskamutilok! Ongi altzarete? Zuen aurpegietan zirrara berezi bat soma dezaket, ezin egona. Izan ere, gure mundu magiko honetan edozer gerta liteke. Baina ez baino lehen, gaur zuen laguntza behar dut. Nik esandakoan, Euskal Herriko, munduko galaxiako pailazorik famatuenei egingo diegu dei. Beraz, ensaio txiki bat egingo dugu. Nola dute izena gure lagunek? Bai, hoxe. Beraz, oraintxe zuekin, algararen erregeak, umorearen jainkoak, txirri, mirri eta txiribiton! Ongi etorri guztioi! Hau da, gio aparta, hauxe da, baina, egia esan da, nik ez nuen gutxiago merezi, abulla pizka bat mirriren horrez, gehiago, I beti bezain eoz, goraudun markao mirri, kaixo izian! Kaixo. Aizue, lurrupen ikusi alduzue? Etxea, aste osoa, bidaiatzen eman omen du eta gaur goizan itxi berria da bai. Gu hemen lan, eta bera Parisen turismoa egiten. Parisen? Elegantea da gero lurrupena. Oh la la, Paris, la nuit, la zen, Montmartre, Champs-Élysées, la zen, l'amour... Besteok ere baixakiu frantzez ez egiten, Croissant, le café au lait, le Tour de France, les enfants de la patrie, Vichy Bardot, George Bush. Noski, horregatik joan den astean etzen azaldu lurrupin. Aizue, eta honelako bidaia, nik ere gian izango nuke, baina honek ez du zerarik, ez du autorik. Zer? Elbire Rurrotean egin duela honelako bidaia? Traste horretan? Pelas. Lehendik ere banekien kokolo xamarra zela lurrupin hori, Baina, orain konturatzen naiz, lapurra ere badela, Elbire Rurrota harrapatzea, Aizu, mirri ez duzu inbidiarik izango. Ze? Inbidia? Nik inbidia esatik eta Parisera joan delako, baina izo ebeze, Paris. Hori nina, ibai ere ustelduta daukate honelako usaina. Zein leku politago baduk, hemen pagasarrin gurua esatu asko politagoa dela, baiet? Edo, senpereko lakua, Mirri, entzunzak, mirri. Baina Paris argiaren hiria da. Elegantziaren hiriburua. Txebre mesez, gu biok ez diagu, zertan Parisa joan beharrik, doktore izateko, Ara, Valentziagaren erropen desfilea dirudionek, haze xarma zurea, mirri? Bai. Lagun batekin etorri da lurrupin? Hala, lagun batek erremendu. Bizkortxe, etorri zen berdia. Nolako laguna? Ze adina duen, ze izena, xabi izena, zelbidea, dena. Nobiari gote duen ere oso importantea. Argazkilaria dela? Argazkilaritza. Nik ere beti izan dut sensibilitate berezia argazki onak egiteko. Haizue, niretzat, enkuadreak, fokoak, diaframak, zoomak, ez dute niretzat sekreturik. Nik ere ez nuke aukera hau galdu nahi berarekin hitz egin gabe geratuta, Txiribiton, bi melo hauekin,
ja izaukau, Honen esango duk aspaldiko abesti bat egitea beste lagun hauek denak aspertu egingo dituk, Esatera derako, hortaz ari genez, Parisik natorren. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turuta nik jotzen dut. Izugarrizko gogoa daukat Lurrupin ikusteko. Hain omen da polita Paris. Kaixo lagun guztioi, kaixo guztioi, bonjour, bonjour, banuen gogoa zuek berriz ikusteko, hau poza! Katarroa daukazu, gozoki bat? Eguraldi honekinen hau harritzen zu gaixorik egotea? Jo, Lurrupin, etorri zara ez da kasurik ere. Hainbeste denbora elkarri ikusi gabe eta agurtu ere ez nauzu egin. Barkatu, mademoiselle Ixiar Oreja, baina oparitxo bat ekarri dizut Paristik. Niri? Bai. Ai, eskerrik asko, Zote da. Hau da nerbilua. Eiffel dorrea, eskerrik asko oso polita da, zalda polita. Eta zer modu zibilizada? Ze magnifik, Trebian egun zoragarriak izan dira. Hiriaren edertasuna, hango jendea, Eiffel dorrea, Parisen arte hutsa arnazten da bazter guztietan. Aizu Lurrupin eta beste kontu bat. Elbiren rulotan joan omen zara berari baimenik eskatu gabe. Hoxe esan didate. Ba, jakizu oso gaizkiru ditzen zaidala. Eta barkamena eskatu beharko zeniokela iruditzen zait. Bai, badakit txarto egin dudala, baina Elbirekin hitz egin dut eta guztia konponduta dago. Sentitzen dut, baina Parisa juteko gogoitzela nuen. Tori mutilatori. Aizuta beste kontu bat. Entzun dudanez lagun batekin etorri zara. Nor da? Bai, Monsieur Txomer, munduko argazkilaririk ospetsuena da. Monsieur Txofer? Ez dut ezagutzen. Txomer, Ixiar, Txomer, erretratu gile onenetakoa da. Erretratu gilea? Ba, ni bere modelo izan daiteke. Berak nahi badu, noski. Ba, ez dakit, auskalo, baina azken aldian oso lanpetuta dabil. Eta zuri hainbeste gustatzen zaizun tarta egiten baldin badizut goxo-goxoa, komentzitzen saiatuko zara?
Erreza izan da, oso erreza. Aizue, eta pentsatzen jarrita, Messi Txomer hori Elbiren rulotan etorri bada, agian orain, Elbiren rulotan dago. Ulala, mon ami, zure lagunak oso fotogenikoak dira. Geldi, betazalak ere ez dituzte mugitu. Hauek badakite zer den kamera aurrean plantatzea. Mais bien sûr, mon ami, tu sais très bien que nire roulat artisten kabia dela eta. Hasi duzu, Elbi, hemen artea usaintzen da. Ni oso gustora nago hemen, ondo sentitzen naiz. Aizu Txomer, Oe? galderatxo bat. Noiz aterako diazu erretrato bat niri? Erretratoa. Erretratoa. Egi esatea nahi duzu? Bai. Frantziska Landareak zu baino espresibitatea handiagoa du. Alekiendik zene gaia baina ederragoa nitzela. Kaixo, Txomer, zure bila etorri naiz. Aupa Lurrupino! Zerarako, garaiz iritsi zara, Begi bistakoa da bai, etxean bezala zaudela. Bai, etxeko zapatilla jaztea bakarrik falta zait hemen. Ba, oraindik lagun berezi bat aurkeztu behar dizut. Ixiar da, neska polita, jatorra, begi handi eta irribarre ederrarekin. Arroxa bat dirudi. Eta arrosari ere argazki egin beharko diot, ezta? Eragozpenik ez baduzu, Ondo dago, baina beranduago izan beharko du. barkatu, baina Ixiarrek dagoeneko soineko polita jantzita izango du eta gure zai egongo da. Lasai, mon ami, denbora badugu guztirako, baina nik hemen lehendabizilan garrantzitsuago bat dut. Lan garrantzitsuago bat, eta ze izan daiteke Ixiarrandereñoa baino garrantzitsuagoa. Elbiri erretrato dotorea egin behar diot. Eta, mon dieu, ez da lan makala izango. Jo. Elbiren historioa nireak baino interesgarriagoak ote dira ba. Jo, jakin izan banu. Jo, Lurrupin, egunen batean gaur utziko nauzu. Oso azerrenago, Ixiar, amorratzenago, baldakizu zer gertatu zaidan. Bai, dena ikusi dut. Eta, zer iruditzen? Ba, ez da horren besterako izan? Ez dala horren besterako ni bezalako lagun bat traizionatu eta bakarrik ustea? Mesedez, Ixiar. Aizu Lurrupin, joan den astean zu ere Parisa joan dago hemen bakarrik geratu ginen? Bueno, bai, tira, zertan zabiltza? Beno, ba, jolas antolatzeko lagun baten bilan, baina ez dut inor topatu. Neu izan naiteke zure laguntzaile trebe eta fidela. Ez dakit pa, Parisa joateko kapaza zarazu berriz ere. Ja eta ja. Beno, zin egiten didazu ez duzula alde egingo? Prest zara orduan? Dena prest bagara, datozela jolaskideak. Jolaskideak, kaixo bikote. Ia, abikoteko lagunak ezagutu ditzagun zuen izenak? Imanol eta? Bego. Eta nondik etorri zarete? San Migueletik. Eta ondo pasatzeko prest etorri altzarete? Bai. Beno ba, bikain. Eta zue, nongoak zarete? Basaurikoak. Eta zuen izenak? Nirea Marta eta nire amarena Marina. Oso ondo, eta jolaserako prest?
Bai. Guztia gaude hemen oso prest, eta ez baino leno, jolasean zertan arituko garen jakin behar dugu. Hor puxtarri batzuk daude jarrita, eta gurasoek lehertu egin beharko dituzte. Puxtarriak ez, globoak alegia. Izan ere, gurasoei begiak estaliko dizkiegu, horrela beraien lana zail samarra izateko. Eta aurrek esango die nundik nora egin behar duten. Badenak prest bagaude, goazen gure lekuetara. Hartu itzazue zuen geziak eta txikiak jarri zuen lekuetan pronto. Eta begokin hasiko gara. Hori da, begiak estali? Ia, bego, ezer ikusten alduzu, zenbat asto dituzu aurrean. Ez dago astorik ez. Bueno, bego pronto dugu, eta Imanolek esan beharko dio nondik nora. Pronto bazarete, 1, 2 eta 3! Aurrera. Ja. Aurrera. Bi globo, zuek lagundu nire jotatzen. 3 globo, lertu dituzte. Gora. 4, 5 globo. Eskumara. Aupa bego, 6 puxika. 7. Kontatu zuek nirekin. 8. Bera. 9. Eskubia. 11 hor bi joan dira. Ongi bego, binak eta dena. Eskubia. Bera. Gora. Bikainari zara, bikain. 12. Oso ongi bukatu da, bego. Lasai. Oso ondo. Kendu, antifaza. Ongi, 12 egin dituzue, bego. Bikain. Eta Marian ere pronto dugu, Don Kijote ematen duzu lantza hartuta, Be taldekoak pronto dira, Marta, zuk esango diozu nundik nora, ezta? Bai. Bueno, 1, 2 eta 3. Aurrera. Vale. Oida, ene eskerra parean ez duen. 1, 2. Eskerrera. Oida indarra, 3, 4. Bera. 5, 6, 7. Bera. Baina, Marian, 8. Gora. Eskubira. 9, 10, 11. 12. Gora. 13. Gora. Eskerrera. 14. Enuke zure azaitu nahi izan nahi goxetuta zauden egun batian. 15. Eskubira. Oso ongi. Bera. Gora. Bikain. Hor dago, bai, ongi ari zera. 16. Gora. Eskerrera. Oso ongi. 17 propina eta guzti, bikain. Zatozte gurekin, zatozte. Iziar, Bai. sorpresa baten bilan. Oida. Bueno, bikain aritu zarete, oso ondo. Asko ensaiatu alduzu etxean edo, zede Montre. Bai. Bai, eza? Eta zuri azeitunak gustatzen zaizkitzu? Ez batere. Ez, eozinek esango luke. Beno, lagunok, onaino etorrita ezin eskutxik bidali lurrupinek oparitxo batzuk dituzuentzako datorrela. Hemen diplomatxoak eta oroigarriak. Oso ongi, lagunok, nahi dezuten erarte eskarrik askotorre zaretelako, tatxala handi bat gure laguna hauentzat. Agur! Ederkibili gara, ez da lurrupin? Izugarri ondo pasatu dut lagunona zara, Iziar, ez beste batzuk. Beste batzuk? Ze, oraindik horrekin altzaude. Ia, zoaz lagun horrena eta pakeak egin, Ez, Iziar, ez. Ez naiz joango. Bueno, ez zaite ume mokoa izan, ez zaitola jarri. Ez dut nahi. Nola ez ez? Zuk esandakoa egin arte, ez nauzu bakean utziko, ezta?
Ez. Orduan, banoa. Banoa, agur. Aizu Lurrupin, gero badakizu Txanekin bideokonferentzia dugula. Etorriko zara, ez da? Jakina. Aizu, baina garaiz etorri, puntual etorri, Lasai, neska. Lurrupin honek ez du erremediorik, Zer da hori? Nondik ekarri dute? Atzoz! Doministiku? Ene? Norbait aldago hor barruan? Aizu, zuk ez duzu ikusten, barruan zauden horrek, baina nik makil bat daukat eskuan, Elbi, hazo susto eman diazuna. Barkatu nik ez nuen susto bat eman nahi. Eman diazu. Zure alda kaxa hau? Kaxa ze... kaxa hau? Bai. Bai, neria da, ze ba? Norbait dagoela uste dut barruan, Bai, hitz egin dit. Hemen barruan badagoela norbait. Bai. Eta gainera, ni banoa. Izan ere nik uste dut hori sorginduta dagoela. Banoa, Elbi. Baina nixia hori ezinezkoa da. Baina nola da, ba? Si, txantxa ona, osona! Osona, begira, Iziarrek pentsatu du, hemen mamu bat zegoela. Ai, atoz. Osona. Bueno, ai, barkatu, arratsaldeon. Gaur pixka bat urduri nago, ze gaur. Iziarrek urte betetzea da. Eta, Sisik eta bio, sorpresa bat prestatu diogu. Ez da Sisi, zadeala zuru! Ixo, bera konturatu da, Hemen dugu oparitxo bat. Zupresa ode, Sisi, Barkatu. Nola esan duzu? Berriz. Baz ez da Sisi esan behar duzu. Bai. Bai. Errepikatu nerekin. Bai. Berriz. Hori da? Orduan presa ode? Ea zuei kaso egiten dizuen. A ber, nola esan behar da? Entzun diozu? Berriz. Nola esan behar da? Erreza da, ez da? Orduan, esan erekin nola esan duzu? Bai. Bera bakarrik, nola esan behar du? Hori da, berriz? Orduan, ulertu duzu? Begira. Ez dakiz erekin zurekin. Orduan, bueno, ala ere, sorpresa txiki bat daukagu, mesedez, sartu sorpresa. Ikusiko duze, zoragarria da, zoragarria. Begira, ze ondo. Gozokia, eta oparitxoa. Hemen daukagu kandela. Piztuko de kandela. Hori da, ze ondo, emoziotuta nago. Eta horregat... Kontxo. Bai, talira. Zorionez, beste bat olka. Oso ondo, Iziarrekin, ze ondo pasatuko dugu, ze ondo. Eta... Zer gertatzen da hemen. Haize korrente bat izango da hemen, edo pospoluak guztita izango dira. Baina dugu. Nola? Sisi itzali idula pospolua? Ez da egia esango. Egia da? Sisi, Zup, berak izan da? Gauzatxo bat egingo dugu. Ikusten baduzue, Sisi pospolua itzali nahi duela, garras egin. Ados? Hartuko dut hemen. Ai, oinbozio dut amenetan. Ze ondo. Bueno, oingo dugu, gauza bat egingo dugu. Eta... Mesede Sisi, benetan, ez dakiz erekin.
Sisi mesedez, Eta horretarako... Sisi mesedez, hau ez da... Ai! Errekin jen eskura. Mesedez. Bueno, berdin dio. Gauzatxo bat. Isi etortzean, denok batera abestuko diogu zorionak zuri. Ados? Zuzuke bai, Badator. Elbi. Bi eta hiru. Eskerrik asko, Joate. Ez duen horrelakorik espero, Sorpresa txiki badaukagu. Bai? Bai, zuretzako, begira. Ai, ama. Ze politaren. Ze ote da, perfumetxo bat agian? Ai? Sisi, kerosi dizut? Oso ondo. Sisi, zer osi duzu? Mesedez, isian, ez. Mesedez! Sisi, nola demontre egin duzu hau? Azken aldi, Sisi, mesedez. Sisi, kendu. Sisi, kendu. Isiar, barkatu. Isiar, nu zaude. Isiar. Agur, agur. Guazi, eta kiztu duzu.
Lagunak bisitan etortzen zaizkigu, eta gainantzeko guztiak falta nolako ikuskizun politak egin, eta Elbi honek ze uste du, ni zirkoko tximua naizela? Hemen begiratuta, Aixiar, baietz esango nuke, zirkoko tximua legia. Tira, Aixiar, badakigu sarratu egin zarela, baina ziur nago Elbiren intentzio ez zela txarra? Ba, etzen intentzio txarra izango, baina txantxa izugarri txarra izan da. Eta gainera, hori gauza hauek gertatzen bazaizkit zintzo egia naizelako gertatzen zizkit. Aixiar, nola esan duzu? Txintxo egia edo tximu egia! Nik dena den, Elbi bestera batekoa zela pentsatzen nun, bihotz honekoa... Ikusten izan, naizut esan biltzen, horrelakoa bihotz honekoa, goxoa, ederra, moñoñoa, delikatua, finea... Neu naiz! Mirri! Poeta unkigarria! Mirri oso ona izan da, oso ona. Xe, txibitan, xaldagia, Bai, esan duzu zintzen, ni oso sentibera naiz. Oso delikatua, baietz! Tira, Mirri, hago izilik, Baietz! Denak hau batez, baietz. Ire bihotza gaztain errearen antzekoa duketa, Mirri. Amai, Bai. Den hori de kontra, Agian libururen bat. Barregin, baina... Malkotan blai utziko duzuen nire bihotza. Mirri, harrigarria. Horain bapatean, ez zaigu gure Mirri olerkari bihurtu. Esaten ari nintzena. Barka, Mirri ez dugu azukarrik izango ez da? Ni sukarra! Astuaren buskarra. Kontxo, esaldi hori bai, hori bat datorrire estiloarekin. Hoi ba, liburun bat irakurri eta kalte egin dizula. Kusiko duzuen, hola, benetan delikatua naizen, kusiko duzuen. Aizu ez gertatzen da? Ixiar, gaur zuretzat egun berezia da, ez da? Bai. Ba, gaur zuretzat egun berezia badi bada. Ba, orduan... Kantu berezi bat eskainiko dizu. Mirriren okurrentzia, ikusten ze delikatu naizen. Ba, gaur, disgustu agentzeko, zure urteak balida bezala bestuko dizu. Eta zue lagunduko dizu, ez da? Bai. Zue denok gurekin batera ingo dizu, Bai, beraz, denak prest? Ze delikatu naizen. Ixiar, zuri, zorionak. Eskarrik asko. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur belarritik tira opariak jasotori zure tarta. Egizu putz, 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 kandelak akabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Izan zoriontsu gurekin batera, ondo pasazazu maite zaitugu ta hemendik aurrera. Oraindik zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, zortzi, Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak.
dira maitagarriak. Aizue, beste kontu bat txan ikusi alduzue. Ai, ahaztu nuen. Gaur goizean idatzi digu esanez bidaia bat egitera joan dela eta bideokonferentzi bat bidali digu. Eta Lurrupinak ikustera etorriko dela esan digu, baina ez da azaldu. Lurrupin! Lurrupin! Ba ez bada azaltzen, galdu egingo du. Arratzaldeon, ikusi aldezute hartzeko pirulina. Bai, Parisen gaude, hoi da, Parisen, eta frantzisak honi kanute arditzen diote, ontxo. Eta batzuk esati dute, Parisen ametsak egaz egiten dutela. Ametsa soilik ez, beste gauza batzuk, baitere, bestela. Biletia tolestatzen dugu. Zean zartu du. Antxeta dirudi, baiet, baina antxetak egaz egiten dute. Bat, bi, eta... Voila! Zer iruditzen, zoragarria, baiez. Bueno, arreboire, urrengo arte. Agor. Argi, txalo jotzaia parteko atxarete, Severin? Zue badakizu ezer den hori? Ez dakizu, Ia zer hartzen duen, Begiratzen, Isiarrentzat, esukitu. Isiarrentzat esukitu. Horrek esan nahi du, nik ezin dudala aukitu. Eta besteok ere, esukitu. Isiarrentzat delako. Zuk esan da zuego gorik, hor barruan zer dagoen jakiteko. Aizta? Nik ere bai. Ea nolako usain duen, Ea nolako usaina duen, Txubizkita. Ez du inungo zainik. Bater usainik ez. Horrek esain nahi du, usainik espaldin badoka, eser ez dela. Ez da eser, ez da eser. Eta eser espaldin bada, isi harrietza joa jolako ni jakitea zer dagoen, ez da? Zuetzen dizue. Baiala ez. Ez. Importako saio baiala ez. Ez. Tira, gauza bat egingo dugu. Bakizu birri beti oso lehiada dela, Nik ez dut inoiz tramparik egiten, inoiz ez, Bueno, txikitan behin egin nuen, baina behin bakarrik. Eta zigorra jare ziaten. Gauza bat egingo dugu. Nik ez dut ukituko. Nik ez dut xabalduko hori. Nire zapata, nire zapata ez nahi, Mirri ez da zapata, ez da? Mirri zapata alda. Ez, mirri da, zapata. Zeutzen duzu abestia, ez? Zapata bat. Eta bi zapata. Zapata hau zabada, eta mirri besta hau zabada. Uste, beha, zapata, mirri, zapata, desberdina. Ja, ikusten, zapatare, jakin behar da, modu dotorean ibiltzen. Uste zuen,
Mirri, ez aldakizu irakurtzen. Ze jartzen du hor? Ze jartzen du hor? Ixiarrentzat ez ukitu. Nik ez dut ukitu, Nik ez dut ukitu. Nork ukitu du ba orduan? Nork ukitu du? Nire xapatak. Nork ukitu du? Nire xapatak. Zapata ez da bakarrik mugitzen, gauzak ez dira bakarrik mugitzen. Ikusi nahi bazenuen, niri esan besterik ez zenuen. Ikusi nahi alduzue. Niri itzaita xola, ez dut bat ere interesik. Ikusi Mirri ze polita. Ez alda polita. No me estoy importante, ¡Guau! Jopelax! No es nada argazki hori. Baina nire antza dauka. Beno, mesede. Nolako argazki derra, Nire antza. Nork atera ditu argazki hori, nork atera ditu. Txomerrek atera dit, eta zerbait ez badauka zure antza da. Txomer izugarrizko artista da. Munduan dagoen argazkilaririk onenetakoa. Ez da inbeste izango, Bai, bada. Eta gaina ezagutu nahi baduzu gaur etortzekoa da. Izan ere argazki gehiago atera behar omen dizkit hemen basaurin, eta gainera jantziak prestatzera joan behar dut. Geratuko altzara hemen bere zain. Ez dakit ba. Gogoratu Mirri, Txomer du izena, Bai. Honek uste du, nik tontoan izela? Erraxa da horrean. Txoper jakitea oso gauza erraxa da. Txoper izena, zalegia. Oso gauza erraxa. Aixue. Gauza bat izan bere zuete, Txoper horrek atera baldin baditu. Arrazki hauek artista handia da, Eta nirekin? Badut idea, bakizu zeingo da. Txoper hori etortzen denean, esango diot, iziarrek aldegin behar izan duela eta ez dela etorriko, ezin duela etorri. Torrun argazkiak niri egingo dizki, zeiru itzen, ondo? Bai, babolio alakoak, bai, ederki primeran. Mirri txapelduna, trakatakata, txipam. Monsieur Mirri, mesedez, mademoiselle Ixiar oreja, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Ixiar handi joan da eta oreja bestatetik. Ni Mirri naiz, eta zu Txoper. Chomer, monsieur Chomer, s'il vous plaît. Igual da, Chomer edo Txoper, bat ere ez da eder. Mirri bertsolari! Sentitzen dut Mirri jauna, baina ezin dut argazkierik atera, Ixiar joan baldin bada, ez da posible. Lasai, esan dit, berak ezin duela etorri, baina argazkiak niri egiteko zoragarri etxango da lan hau. Atera. Excusez-moi, monsieur Mirri, baina ez da posible. Ez da posible, enik hori ezin dut egin. Argazkia egitea nahi baduzu, nik esandakoa egin beharko duzu. Etxu. Ni edo zein modutan jarrita ere, argazki zoragarriateko zetzu, niri kaso egiten badidazu, monsieur, asko zazere, liluragarriagoa aterako zara. Tira, hori impiusibilea da, baina kaso egingo dia bazpare. Ja nola nahi duen jartzen. Begira. Mirri, jar zaite aulki honen gaina. Badak insertadako den trukua, oraindik ere altuago emateko. Erki pentsatu da. Horixe da, bai. Amen, erki. Horixe. Mirri, baina, debu, zutik. Zutik, bai. Debu. Hori da. Zutik. Gambarme. Txupiskat. Kostatzen da batzutan. Olala. Oso derki. Lagundu, Ja, egin zazu posea. Posea, nik ez du posea. Pose hona egin zazu, Mirri jauna. Eta nik hiru esatean aterako dut, Ea denok nirekin, bat, eta hiru!
Magnifique, Miri jauna, magnifique. C'est argazkia, mais quel portrait, oh la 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 la, magnifique. Begira, orain Miri jauna, egingo dizut beste argazki bat, baina ez osorik baizik eta zure aurpegia barkarik, son visage, bai, zure aurpegia bakarrik. Penaz, txoper hau ez da bat etonto, nire erpegi ederrarekin izugarriz korretatu bateako saio, Hori da. Aldizkari guztietan, Ea, Miri jauna, urbildu bizka bat. Hau da arpegia, Plus près, gertuago, urbiliago. Hori da. Encore, gehiago, urbiliago. Apur bat gehiago, urbiliago. Hori da. Oh, parfait. Bat, bi, eta hiru. Baina, zer hau? Zer bat egizu zerren hau? Baina, Miri, oraindik ez ala izkonturatu ni naizela, Zirri! Zergatik egin dia maltzukeri hau, kalamida jalakoa. Eta zergatik esan didak gezurra, ixerrek alde egin duela, tira. Egin gauza bera txiribitoni eta kitxo, motel, kitxo. Txiribitoni, horixe, orain zer pasen izkit gaiz guztiak. Jantzi hauek, to eta to. Ni izango naiz txoper berria. Tira, txoper baino gehiago. Hori da. Sebastián Leixaso ematen diat, baina tira. Eta azkenik, Miri, ire argazkia. Bai. Aixo, zoragarri izango da txiribiton etzertzen danean. Barre algarak egingo ditugu bere kontura. Zuek izilik, ez zer esan? Gorde egingo naiz bazpade. Just pas, flis, pos, piskurruz, Sualtzarra, txirribitoni popotamo jauna. Ni txoper naiz. Txoper naia munduko argazki gilerik onena. Zer moduz? Txiribiton, ze iruditzen, Miriri egin diodan erretratua. Erdipurdikoa, mesedez, kategoria altukoa baita hori bilarrazoien gatik nina izelako argazki gilerik onenetakoa. Eta Mirri, munduko pailazorik guapoena delako, Nahi aldu, giri, erdatu txiki bat, txikia ez dira, hipopotamon kiubo bat egitea. Bai, ederki, orduan, txiribiton, jartzaitez mesedez, jartzaitez aulkitxonen. Jartzaitez. Astuiten baitzait. Eta mesedez pose pizka bat hartu. Horrela, ara begira. Bai, egualdera begira, Eta nik bat, bi eta hiru esatean, sekulako festa ingo dugu. Argazki aterako dizut, Konforme! Ea bada, Bat, bi, eta hiru!
txerrebeton, jauna, iztibu txiki bat besteik ez da izan, iztibu txiki bat, bakatu, oain, egin beharko dut, zurre, zagara horpegi horren erretatu handi berezi bat gartukoa, Pagamien plano. Txirriton, etor zaitez, onego, gertuago, nik barbita ego ezatean, erretatu haingo dizut. 1, 2, eta 3! Zer gertatzen zeinan, txiruiton malzur horrek bidatzen diren, botein hau dena zibriztin du. Bota gaiztoa! Aizu, Mirrita, beste kontu bat, etorri alda txomer argazki laria. Txomer, nik ez dut ikusi, zuek ikusi alduzu, Tira, Mirri, bina zertan aria izan hautsezak ez betetzen, Agur esateko ordua iritsi zaigu, eta dena nahasten. Ez antzeik bultapen honi pasako ba, begira, bultapen honik etzaidak bulti pasatzen, baina oraindik ere beste bat falta zeidak. Ze falta da ba? Ze falta dan? Bai. Ire arrazioa ematea. Nire arrazioa? Gure altzaporreren mundua ilusioz eta magiaz beteta dagoela badakizue. Eta etxekok agian bertatik bertara dastatu nahiko zenukete, ezta? Eta agian jakin nahiko duzuen non izango garen datorren astean. Horretarako datorrela altzaporru eta datuzela gainontzeko kideak ere. Kaixo, altzaporru, datorren astean non izango gara? Azkoitian izango mengara lagunok. Datorren astera arte han nahi zaituztegu denak, Ongi pasa bitartean. Aio! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua.